Mexikotik dator, aurrera! Bueno. Zuek Mexikotik zatozie? Bai, oso. Eta zelango, zelango pari ekarri dozu guretzako? Gitarrea, erakutsi danari gitarrea. Abeskontu. Beitu, gitarrea. Txiko zuan, musika eskolan? Venga, harin. Bueno, zelako Pontxo dotoreak flekoak azetan. Bueno, bakotza beren lekuan daupre? Bai, eskuek eta dana zauzie prest? Bueno, zuzendari, gure lagunek prest dagoz. Así que gure dozuenean.